para mí, de verdad, porque se declaran siempre culpables a personas inocentes o al revés. Epaileak artxibatu egin du Yolanda Barcinak kontuz taldearen kontra jarritako salaketa. Hain zuzen ere, Nafarroako presidenteak auzitara eraman zituen plataforma eta Patxi Zamora bozeramailea, iragan martxoaren 12an. Salaketa faltsuak egitea eta iraintzea egotzi zien Barcinak. Plataformak Barcina salatu zuen Nafarroako kutxako hainbat operaziotan informazio privilegiatua baliatzea egotzita. Iragan urtarrilean izan zen hori. Plataformaren arabera, Iruñeko alkatezenean, Barcinak Nafarroako kutxako hainbat higiezin erosi zituen. Horretaz arduratu zen, Navarra Building enpresaren kapital handitzean 50.000 euro jarrita. Higiezin horiek, gerora, Nafarroako kutxari alokatu zizkioten, Barcinak eta gainontzeko inbestitzaileek etekinak lortuz. Ordea, Nafarroako fiskalak artxibatu egin zuen salaketa.